hemen atzean daukaguna bolo finlandiarregen txapelketa da, eta berez ez dira guk Euskal Herrian ezagutzen dituen boloak, bolo amerikanoak boleran jolasten dena, baizik eta bola bat bota beharrean makil bat botatzen da, eta bolo finlandiarrak deitzen dira, herri nordikoetatik datorren joku bat delako, eta helburua bertan 50 puntutara iristea da. Orduan ez da alik eta bolo gehien botatzea, baizik eta puntu zehatz batzuk lortzea. Hortarako estrategia garatu behar da, eta aldugu baita aurkaria izorratu. Berez, bi modu daude puntuatzeko, bi edo bolo gehiago bota eskero, zenbat bolo bota diren, puntu horiek eramaten dituzu, eta bolo bakarra botata, bolo horretan idatzita dagoen zenbakia. Orduan, ikusten baduzue, boloak zelai jokoan zehar redatzen doaz, eta orduan, partida bakoitza desberdina da, eta gustatu zitzaigun konpartxatik, guzuraritzatik jokua ona ekartzea, ikusten gendulako zela joku bat berria, nobedosoa, eta olako hausak beti erakartzen dute jendea, eta gainera beste balore edo abilesi batzu behar dira, punteria, estrategia bat, eukin malizia apur bat, eta ez da igual beste probatzea moduan indarkeria edo abiadura edo olakoak kontuan hartzen. Ezkenekin esan oso ondo zelango harrera aukingoen duen, eta gainera kriston txaparra daukin dugu, baina 31 bikote apuntatu dira, orduan karraka ez da itxela izan da, kuadrilla gehienak hemen ditugu, eta oso pozik gaude erantzunarekin. Dale lehenko aldi jolazten dudala bolo betara, eta egia izan da oso guaia, ez dut jolazten eta oso ondo, eta sin más, desberdina eta oso berazgarri izan da. Zema guaz? Bai, ustot baiet, sortu da kompetizio bastante sano bat, pikatu garatela, baina oso ondo pasatu dugu azkenean.